Kaixoion! Beira, jakin da ze alaia zean, eta ze parriteko joera daukezun beti, nire galdera da. Noizik pasaltzaizu sekuentzia bat grabatzen izinean, gelditu behar izatea, kriston parreguriatak eukitzagatik, eta ala izan baldin bada, ze izinen grabatzen eta zerrek sortu zizun parreguriatak hori. Beste gabe muixo erralde bat. Zure lankidea, Itxatxita berriz, telesaia fikzioa egin... Aitziber Errazkin, nire alaba izan zen proiektu hortan. Zure alabarena egiten du? Nire alabarena egiten zuen proiektu hortan, urteak aurrera doaz, nerea, baina ez kuadratzen, ez du askoz gaztegoa, zu nire kintako laiz. Bai, baina ja bigarren aldia daulako zerbait tokatzen zaitena, itxaso nire amazon aita izan nintzen, eta nire amazo, Aitziber Errazkin, seinalea garrapatu garren nago, bai. Ez, oso proiektu politia izan zen, motza inzitzaten gainea, baina Aitziberrekin egia esan oso ondo pasatu nun, oso aktore hona iruditzen zait. Eta hain pertsona ona eta goxoa da, egia esan, mantendu dugula erlazio hori ere, bai. Berak galdetzen dunan arira, noski pasatzaitela askotan gainea, antzerkian baita ere, antzerkian ez daukagu mozterik, baina rodatzen bai, askotan. Agia bajon, gogoan daukat, eta uste dute, ja horren Antena 3ko webgunean eta hola toma faltsuetan eta egontzala hori, gogoratzen dut behin gu biltzen ginen Kaia Tabernan, Iñaki pertsonaiaren zen Kaia Tabernan, kuadrilakoekin, Iker Galartza, Oskar Terol eta Gorka Ginagaldekin. Egontzan egun bat, ezin geniola parreitea jutzi, eta egia esan, momentu baten gainea zen, jornadako azkenetako sekuentzitako bat, eta elkarri behiratu genio esan mutilak, guazen ondo egitea, ekipoa parrezka hasi da, baina ja aurpegi serio batzuk ikusten nahi naiz, eta ezin genuen, Iker Galartza jata zerbietak hartuta izerdiek entzen, ezin parreai eutxi Terolde bai berdin, Aginalde eta Bilo kontagiatuta, izugarria. Eta gero, parreakin bakarrik ez, Madrez telesailan oso tipikoa zen, estena moztea, nire tripea notxangatikan. Gozeangatikan, bai. Baina oso tipikoa zen. Eta zen jo, baina bokailua jantzazut, eta bi jantitxut, baina ezin dena. Nik digestio horra dauzkate bai, eta hoi arazo bat izan daiteke. Bai, zuea, da musu bat, mendikan Aitziberri, errazea.